Lana ez da futbola zorionez. Enrique Zuazua, arratsaldeon. Kaixo. Zuretzat bai apurtxuet, futbol sali bazara. Bai, bueno, ni iranen alde nago, eh? Ah, iranen alde. Bai, bai. Egoesten nien iranen alde. Nik uste dut sorpresaren bat izango dala, ez oin zer iso berbait itzen. Nik uste dut irabaziko duenak ez dugula asmatu nork irabaziko duen. Bueno, Jon Antoni Barrenarekin gaude, esan dugu programa hasi denien, Jon Antoni irakasli ezara, Mondragon Unibertsitatean, eta esan dugu... Zare elektriko iburuz hitz egingo dugu. Aleginduko gara entzat. Aleginduko gara, eskuartan badaukazu proiektu bat bai, unibertsitatean bertan, proiektu zure ikasketak bebai hortik junde, aurkezpena egingo dugu. Enrique, ex-lanez, zergaitik onbidatu dugu, Jon Antoni, Enrique? Bueno, lehenengo Antzuolan jaiotakoa dalako, ez? Da gero Arrasaten bizi eta ikasi, doktoregoa egin zuenan, baina lehenengo egin zuen baita be masterra, ez? Manchesterren. Eta, bueno, ja, ba, oindala, azken 10 urteetan edo, bera izan da, ba, han Mondragoiko Unibertsitatean, zare elektrikoi buruzko ikerketa taldearen buru, eta, bueno, ba, nik beti pentsatu izan dut, ez, horrelako gai, oinarrizkoak direnak, ba, ekarri behar direla ona, eta puntu, ikuspuntu zientifikotik, azaldu, ez, gu oituta, hode, argiari emon, eta argiara dator, baina horren atzetik zientziazko dago. Zalantza barik, hori pentsatzen egon naiz, papelak irakurtzen txukun-txukun jartzen didalako, Enrikek, gideia, eta eskerrak. Bai, bueno, kasu honetan... Niemen zerotik azten egilako, esaten du nien, zare elektrikue, botoitxu bateri emon, eta argia dator. Ez da magia, horren atzetik historia luzia dugu, bai, zare elektriku zeu lertu behar du, Jon Antoni? Historia luzia, zer egun urte baino gehiago dozkago zare elektrikoak funtzionamentuan, azik historia luzia dukago. Eta bueno, esan duzun moduan hemen gu etxean gaudenean eta argia pizten dugunean, ala zerbait entxufatzen dugunean, hori ez da bat batean sortzen. Komentatu beharra dau, zare elektrikoetan horeka bat mantendu behar dela, beti une oro horekatuta egon behar dela, bai generazioa eta bai kontsumoa. Eta hori nola egiten da, bueno, klasikoki eta orain arte hola izan da, generazioa zentral, generazio zentrala handi batzutan zentralizatuta egon da. Generazio zentrala handi hauek hidroelektrikoak izan dira, ala bestela termikoak, termiko nuklearra, ikatz bidezko termikoa, o gaur egunean ziklo kombinatuzko gazesko zentral, generazio zentrala handiak izaten dira. Eta zentrala hauek dira generazioa momentu guztietan kontsumoarekin orekatzen dutenak. Hori garrantzitsua da, zareak ekilibratuta mantentzeko. Behin generazioa egindanean, energia hori nolabait garraiatu egin behar da, kontsumitzaileraino iritsi arte. Garraio hori nola egiten da, tentsioa igo egiten da. Ze tentsioa igota lortzen duguna da potentzia berdina, garraiotzeko korrontea jetxi egiten da. Korrontea jetxita, bide guztian dugun galerak jetxi egiten dira, korrontearekin batera. Kuadratikoki gainera hau da. Korrontea erdira jitsi ezkero, lau aldiz galera gutxiago dauzkagu garraio eta distribuzio hortan. Ordu, nulertzen gabiltzen aguk energize leku batzutan pilatzen du, leku horretatik gero gure txietara. Pilatu baino sortu egiten da. Sortu egiten da. Sortu egiten da. Eta sortzen dana, zehatz mehatz, kontsumitzen dan berdina izan behar dago. Zuk zeo zer konektatzen duzu nean, norbaitek hori instante berdinean generatu egin behar dauka. Claro, guk etxetan kontsumitzen dugun potentzia nahiko txikia da, baina industria handi batek, adibidez, fundizio batek, adibidez, bere labeak martxan jartzen dituenean, momentu hortan, zentralen batek, generazioa igo egin behar dugu, instantaneoki ekilibri hori mantentzeko. Energia hori sortzeko, gero beste galdera bat alako albada pilatu, hori ere galdetu nahi dezut, energia hori sortzeko, era ezberdinak egondi orain arte, orain beste erabatzuri begira gauz, bai? Bai, energia berriztagarriak hor dauzkagu. Arazoak badakartzate, energia berreztagarri hauek, ez dira, bai, dano nahi ditugu energia berreztagarriak, eta uniko un izango izan alba ditugu, ba, asko zobeto, baina, bueno, zare elektrikotan integrazioa ez da inerreza, eta hortan ari gara ikertzen gaur egun, Enrikerekin be proiektu batzu bauzkagu elkarlanean. Baina, kontu bada, urarekin konparatuz, ze txean, agian, garrantzizkoena dana da, elektrizidadea eta ura, ez, gauzabiak behar izaten ditugu, etxean bizizateko. Ura gordea alda, hau da, esaten badute, ura moztu egin behar dute gabaz, bueno, bainera bete eta hor daukazu ura, baina elektrizidadearekin ezin da hori egin. Ez, ez. Elektrizidadea ezin da, gorde, bueno, gordea alda, bateria txikietan, baina horrek oso, ez... Sistema elektrikoan baukagu energia metatzeko ahalmen txikia,
Baina orokorrean kontsidatu leikegu gaur egunean behintzat, sortzen dana eta kontsumitzen dana instante guztietan berdina dela. Horretik, ba, adibidez, energia berriztagarriak dakartzaten arazo handientako bat, hori da, energia berriztagarri hauek oso aldakorra dira. Claro. Eguzki energia, ba, eguzkia badago, energia sortzen dago, eguzkirik ez badago, ez dago energiarik. Orduan, zer da gertatzen dena, ba, lainoak pasa eta pasa daukagun egun baten, ba, lainoa eguzki aurretik pasatzen denean, ez dago generazorik, lainoa joaten denean, generatzera itzultzen da. Horrek ze dakar, ba, nolabait ekilibri hori kontsumo eta generazio arteko ekilibri hori mantentzeko beste norbait egon behar dela, eguzki energiarik ez daukagunean, ba, generazio hori hartzen, eta eguzkia ba, generatzen duenean berri generatzea ikusten. Hor ideia eman duzuz, hemen Euskal Herrian daukagun egualdiarekin lainoen bidezko energia sortzerik balego, hor sekulako abantaia izango litzateke. Lainoen bidezko energia orain Euskal Herriko egoera buruz. Tristura, ez? Tristura. Eta ganera, bale, ez da? Bale. Bai, uda nahiko eskaisa. Enrik ez ezan lainoek ez ezan, ez ezan. Haize energiakin be berdina gertatzen da. Haizea egun batzutan badaukagu, beste batzutan ez. Haizea dagoenean be erratxa, ba, haize asko, haize bola daundiak izan ditzazkegu eta gero ez. Ba, azkenean energia berriztagarriak ekartzen dutena da, ba, energia hori daukagunean bai generatzen duten, baina beste zeo zer egon behar da, falta denean, energia, falta da zaigun energia hori sortzeko. Eta kontrol hori egitea behar nahiko. Azkenean orduan abantaila handiena, bueno, hemen behintzat guretzat, ba, ura, ez? Hori bai, erabiltzen dena, ur hori gorde egiten da, eta ur horren bidez gero hidro... Bai, energia hidroelektrikoak bai, behintzat, ba, metatzea almen hori bai. Bauka, ura gordea aldozu, baina Euskal Herrian dauzkagun urtegiak tamales nahiko txikia dira. Bai. Energia generazio almen txiki bat badago Euskal Herri barruan, baina Euskadi barruan, bintzat, urteiak txikia dira eta potentzia gutxi dago hor. Esaten gabiltzena, etxera iritsi eta botoitxu bateri emon eta argia daukagu, eta itxurri bat ezabaldu eta ura daukagu, ez da gertatzen hau, leku danetan munduen bez? Munduen, ba... Ikus ezinplie da, nau, eta ez da... Erronkatako bat, sare elektrikoen inguruan, ba, gu, ba, nahiko herrialde ez... Suerte daukagu ikuspuntu hortatik, nahiko herrialde abantzatuan bizi gara eta dano daukagu elektrizitatea etxean. Baina gaur egun gutxi gorabehera oraindik ere munduko populazioko 15% inguru ba elektrizitatera biderik gabe, sare elektriko gabe bizi dira. Orduan erronka nagusitako bat bebe ba munduan sare elektrikoak garatzea, sare elektriko txikiak garatzea eta bueno, berriztagarrien garapenarekin eta merketzearekin, ba, nik uste hemendik gutxera behintzat ehuneko ehunera agian ez gara iritsiko, baina ehuneko laurogeita hamarretik gora populazioan ehuneko laurogeita hamarretik gora energia elektriko hortara sarbide bat izatea lortuko dugu. Oso galdera oinarrizkoa da, amaitu alda hau? Amaitu? Amaitu. Segula. Ez, gauzak egiteko gauza asko da, esan dugun bezala energia berriztagarriak integratzeko lan asko egin beharra dau, ikerketa lan asko, garapen lan asko, hori bakarrik ez, hemendik gutxira urte gutxi barru ibilgailu elektrikoak gero eta gehiago ikusiko ditugu, sare elektrikoak nolabait adaptatu beharko dira ibilgailu elektriko hientzat, azkenean birkargatzeko sarera konektatuko dira eta adaptatu beharko dira sare elektrikoak ibilgailu horiek konektatu da egotera. Eta erronkak ba, efizientzia aldetik lehen komentatu dut, ba, tentsioan higo egiten dela garraiotzeko efizientzia hobetu alizateko, baina alatabe, garraio eta distribuzio sare horietan gaur egunean, badidez, Espainiako sare elektrikoan gutxi gora bera, galerak 108 ingurukoa dira. Neko txiki, zenbaki txikia ematen dago, baina 108 esaten ari gara, ba, zentral nuklear bat, esklusiboki galera horiek emateko, piztuta dagoela. Orduan, galerak 1% txikitzea bakarrik kriston murrizte izugarri izango litzake energiari dagokionez. Eta hori... Riebako kartzelan Urdangarinentzat bakarrik zabaldu behar dute, dargia biztu, ze gastu dan hori dana. Utsi dago, ala? Ba, bera bakarrik, ez neki, egongo da. Ba, ze tristura, ba, ez, ez? Musika ero jarriko diote, ez? Horri buruz esan modigu, ez tala jasangarria dorrelako zeo zer. Ibilgailu elektrikoei buruz berbetan gabiltzen nien, errealitate bat moduen hartu alda, Jon Antoni? Bueno, errealitate bat, gaur egunean oraindik... Etorkizun baten? Bai, etorkizun baten nik uste gero eta gehiago ikusiko ditugula.
gutxika gutxika gero eta metatze sistemak azkenean ibilgailuetako bateriak prezioz jaisten da zen inean, gero eta merkeagoak izango dira eta mundu guztiak erosi ahal izango dago ibilgailu elektriko bat, gaur egun nik uste arazo handienetako bat, alde batetik kostea, prezioa bere izango dela eta beste bat metatze sistema hauek azkenean txikiak ipintzearen, azkenean distantzia egin daitekeen distantzia, nahiko txikiak izaten dira generalean, gero bat daude ibilgailu elektriko garestixeagoak, papiska distantzia gehiago egin dezaketenak, orduan gutxika gutxika gero eta gehiago ikusiko ditugu, eta sare elektrikoak behar prestegon behar dira hoiek jasateko, jasotzeko. Nik uste sare elektrikoak teknikoki behintzat ez dutela arazo gehiagi izango, inteligentzia pixka bat ipini beharko zaie, adimen pixka bat nola gestionatu karga hori, agian bai kargatzera ipintzen denean ez instantzenok eaztea, azkenien jende gehienak kargatzen gau ez ipiniko ditu. Eta orduan, kontsumo perfila ikusten badugu, sare elektrikoen kontsumo perfila ikusten badugu beti gau ez. Grafika bat genukagun horri buruz, ez? Horri buruz beti. Gau ez beti, jetxiera bat izaten da kontsumoan. Eta orduan, gau ez kargatzera ipini ezkero, nik uste zareak ez dutela arazorik izango ibilgailu elektriko asko jasotzen. Beraz, teknikoki ez dut uste arazorik egon gadenik, eta gainera onura bat ekarriko luke, ze ibilgailu elektrikoak zarera konektatu da honean, metatze sistema horiek erabili daitezke, energia berriztagarriak sortzen dutena nolabait almazenatzeko, gabean sobera badago, adibidez. Haize gehiagi badago gaur egunean, haize asko dagoen momentuetan, askotan parke eolikoak moztu egiten dira, ze gauetan kontsumo gutxi dago, eta horeka hori mantentzeko, azkenean generatzeari usten zaio, beraz, orduan horeka bat egon daiteke hor, zemat lan egiteko etorkizunari begira bebai, honetan, Euskal Herrian prestatuta gauz, esan dugu, esate baterako, ibilgailu elektrikoena ikusten gabiltz, kargatzeko lekuak, ikerlariak, behar da jende espezializatua honetan, badago etorkizune honetan, badau azpiegiturarik Euskal Herrian honetarako? Bueno, azpiegitura, ibilgailu elektrikoei buruz hizketan egon da, bueno, zareen azpiegitura neuk uste preste legokela, inteligentzia pixkat ipintzea izango litzake karga horiek gestionatzeko, karga infrastruktura, berkarga infrastruktura hori bai prestatu beharko litzateke ibilgailuak jasotzeko. Gaur egun hor berak ezin du entxufatu kotxea garajean, entxufe bat baldin badu garajean, hor entxufatu eta kito. Aukera hori badago, baina asko garajerik ez daukate. Noski, baina duenak egin dezake eta ez dauka arazorik. Eta zenba denpora behar du kotxe batek kargatzeko hor egun? Kargadoren potentzian arabera, ordu batzuk. Bai, bueno, baina karga azkar bat, ordu betean, 20 minututan, egin daiteke karga oso azkar bat. Eta hori merkeagoa da gasolinaz kotxea betetzea baino, konsumo aldetik. Konsumo aldetik merkeago izango litzake. Probablemente bai hori ja energiaren presioaren arabera, energia elektrikoaren presioaren arabera izango litzake. Dano dakigu, orduan kotxe elektrikoa dugunean, orduan gasolina oso merkeagoa da eta elektrizitatea oso karu, ez? Posible izango da. Bai, gasoiak inetan gertatu dan bezala, ez beti horrekatu egiten da. Baina ikusten da, etengabe, honi irten bidean behar zaiola, besteak beste energia fosilak agortzen ari direlako, eta hau etorkizunera begira, ezinbesteko tresna bat izango dalako eskuartean. Bagoz prest gizarte moduen bebai, ikasliek bebai, bazabe irakasli ezarazu bebai, txipau jartzeko, danok? Nik uste baiet. Nik uste denok nahiko kontzientzatuta gaudela energia fosileak alde batera utzi behar ditugula noizbait. Eta nik uste energia elektrikoa gero eta gehiago erabiliko dugula bai garraiorako. Eta bai beste dozein ambitotan bebai, gutxika gutxika historikoki gero eta gehiago erabilizan da energia elektrikoa gu etxetan bebai. Lehen sukaldeak gazeskoak ziren eta gaur egun gehienak elektrikoa dira, eta gutxika gutxika beti energia elektrikoa gero eta gehiago era efizientegoan generatzen da gainera. Naiz eta termikoa izan era efizienteagoan sortzen da. Eta zentral termiko horiek berriztagarrien gaitik nolabait aldatu alba ditugu, asko hobeto. Aurrera begira, bestak beste, badaukagu adibide bat, oker ez banau, Mutriku, ze pasaten da, ze adibide erakutsiko diguzu? Bueno, Euskal Herrin mailan, etorkizune begira, industria aldetik, ikerketa aldetik,
gauza ugari egiten ari gara, ari dira, bai enpresa, bai unibertsitateak, bai zentro teknologikoak. Nik uste dut industria indartsua daukagula, unibertsitate maila, ikerketa basiko mailan nahiko ondo gaudela, esango nuke, Enrikek esango ditori. Gero zentro teknologikoak, ikerlan, teknalia, hor dauzkagu nahiko talde indartsuekin. Beraz, ikuspuntu hortatik etorkizunera begira nahiko talde indartsua dauzkagu, eta ekintza dexente dauzkagu, ba, adibidez, ba, Eusko Jaurlaritzak beren bitartez, Eusko Energia Erakundea, euskeraz izango litzakena, ba, Mutrikoko zuek esan duzun zentral horren bitartez, olatuaren energien inguruan ikerketak egiteko balio digu. Mutrikoko gaza aparte be Muskiz inguruan be BIMEP hor daukate itsasoko energien inguruan ikerketak egiteko. Gaur egun energia berriztagarri, itsasoko energia berriztagarri hauek, olatuaren energia berriztagarriak, ala itsasoan sortzen den aerosorgailuen bidezko energia hauek, ba ez dira konpetitiboak, baina duela 30-40 urte be eolikoa izan konpetitiboa eta gaur egun konpetitiboa da. Duela 10 urte eskas fotovoltaikoa izan konpetitiboa eta ikerketa eta garapenarekin gaur egun ja konpetitiboa da. Eta ikertzen eta garatzen ez da bada, ba, ez dugu lortuko energia hauek kompetitibo izatea lortuko, eta beraz ikerketa eta garapena egitea beharrezkoa da, ba, etorkizun baten energia hauek kompetitibo izateko, eta guk geuk, ba, azkenean hemen ikertzen badugu eta hemen bideak irekitzen baditugu, guk geuk gu eta inguruko industria eta enpresak, ba, bidea zabaltzeko, eta munduak gu beste nonbait garapen noiei itxaroten egon beharrean gu garatzen baditugu, ba, munduak guri begira egongo da, nola lan egiten den, eta zer garrantzitsua da, esaten gabiltzen nien, ikerketan bideratu behar da, azkenien ikerketara bideratzen den diru hori, azkenien inbertsio bat alako, inbertsio moduan ulertu behar da, emetik etekina ataratzeko aukera dagoelako, bai ala bai, zeuen zuten egon, Jon Andoni, testu inguru ez temat aldatu dan, eta momentu batzutan orain 10 urte, ezinezkoa dirudien gauze bat, gaur egun posible dabe bai, zeuk zer hori bilbidien, ingenieritza ikasketak hasi zen ituenetik irakasle gaur egun gogoeraraino zenbat aldaketa da bai? Era bat aldatu da. Ni neu ikasle nintzenean eta proiektu nire ingenieritza teknikoko proiektua kotxe elektriko baten inguruan egin nauen, baina garai hartan etzan biable ikusten. Bai, zientzia fikzioa ematen zuen garaian, zientzia fikzioa, eta hor Mondragon korporazioak bultzatuta, Iberdrolaren laguntzarekin eta kotxe elektriko bat egin genuen. Nik uste dut Espainia mailan egin zen lehenengo kotxe elektrikoa, baina hor geratu zen. Eta gaur egun ja kotxe elektrikoak garatzen ari dira, nik uste dut 20 urte aurretik hasi ginela gure unibertsitatean horretan lanean. Eta ba, gaur egun garatzen hasita gauden gai horiek be 20 urte barru segurazki nahiko ohikoak izango dira. Zer daukazu eskuartien? Unibertsitatean gaur egun dituzuen gaiak esaten zabiltz eta ikasleek zetan dabiltz eta zuek ikerlari moduen bezetan zabiltzia? Bueno, gure ikerketa lerroan, energia elektrikoko ikerketa lerroan hiru ambito, hiru arlo dauzkagu, ba, potentzia elektronikako gailuak, metatze sistemak, almazenamentua, ba, bateriak eta makina elektrikoetan egiten dugu lan, aplikazio desberdinetarako, ba, esan duten bezala, ba, energia berriztagarrien inguruan ikertzen dugu, ibilgailu elektrikoen inguruan ikertzen dugu, eta, bueno, adibidez, ba, Enrikerekin be, DC zareen inguruan, korronte zuzeneko zareen inguruan ikertzen dugu, ba, euskagu hor proiektu pare bat. Zer dago zehiesko hartien, Enrike? Bueno, hor Jaurlaritzaren eta baita ministerioaren ere proiektu bat, ez, eta agian laizter Europatik ere bai, ez? Ba, azkenean da, ohizko sarean nola integratu energia berriztagarriak, ez? Ba, lehen Jonek esaten zuen bezala, bueno, energia berriztagarriak sortzen direlako, sortzen direnean, aixea dagoelako edo eguzkia dagoelako. Eta hori berehala bideratu behar da sarera, ez? Eta hor ere, ba, badago matematikoki, ba, hibridazio hori egiteko, ba, aztertu eta optimizatu beharra. Optimizatzia ez gain, lehengo hasierako galderara, pilatzeko be, ikerketa
ikerketa egon beharko da bateria esaten zabiltzen nien, danok bateria hartzen claro, nien telefonu eta bost ordutan amaitu ja azarratu egiten. Claro, claro, horri hartzen da, ez, abantaila, pentsa, ez? Izango die, etorkizunera begira begira. Asteleterako bateria bat izango bagen mobilean zer nolako abantaila, ez? Zeparranda. Hori da. Zeparranda egingo genuke. Ez, esan dudan arazotako bat adiz berriztagarrikin da, ba oso aldakorra dela, hori da arazo handienetariko bat. Eta aldakorra izate horren arazoa kentzeko aukeratako bat metatze sistemak erabiltzea da. Sobera daukagunean metatu egiten dugu energia hori, eta energia falta denean ba, metatze sistema hauek energia ematen dute. Nahiko simplea ematen dagoen honek bere komplikazioak dakartza, sistema elektrikoa kontrolatzea ez da inerrexa bez, komplikazioak matematika ikuspuntutik be garapen nahiko komplexoak egin behar dira, baina hortan gabiltza hor Enrikerekin. Lehen kontatu didazun dela nola urarekin erabili aldan energia, ez energia gordetzeko, hori oso kuriosoa topatu dut, ez igual hori kontatu dezakezu? Bueno, hori metatze sistemei buruz izketan, ba, danoi bateriak etortzen jaku gura, baina sare elektrikoan badago metatzea almen txiki bat gaur egun, eta hori urtegi handietan egiten dutena da, beste urtegi txiki batekin, urtegiaren gainean, eta energia sobera dagoen momentutan, gauean adibidez, bombeatu egiten dute gora, kontsumitu egiten da energia ura bombeatzeko, energia potentzial bezala gordetzen da ura goian, eta gero energia falta den momentuan, generatu egiten da berriro. Hori da, gordetzeko oso modu inteligentea. Hori gazteleraz zentrales de bombeo bezala esaltzen dira, ahalmen txiki bat badago, metatze hori egiteko. Hori hemen Euskal Herrian olako hori badago? Ez, Euskal Herrian ez dago olakoik, baina bueno. Euskal Herriko sare elektrikoa Europako sare elektrikoa konektatuta dago, eta gaur egunean bultzatzen ari diena Europa mailan be sare guztien arteko interkonexioa da, adibidez. Eta horrekin bilatzen dena da, hemen eguzkirik ez badago, hegoaldean nunbait, ba, Andaluzia aldean, o Italia aldean ala, nunbait, eguzkia egongo da, energia fotovoltaikoa sortu ahal izango da. Hemen haizerik ez badago, Atlantiko iparrean ia bete izan badago. Orduan, interkonexioak bultzatuta energia berriztagarri horien aprobetxamendua hobeto egingo litzake. Eta era untako metaketa sistemak Noruegaldean, oso menditsua dela, ba, Noruegaldean badabiz aztertzen antxe energia hidrauliko moduan metatze sistema bat ipintzea, Europako almazen erantu bezala. Ikusten da baita, itxasuan ere aizerrotak batzutan ikusten dira, ez? Hori hemen ez daukagu, ez horrelakorik? Bueno, hor... Sakonegia dalako gure itxasua, ero zagati da? Plataforma kontinentala hemen nahiko sakondoia, eta hor, BIMEP-ek bultzatzen dagoen ikerketa guetan, ikertzen ari diren gauzatako bat, energia generazio, aerogenerazio hori, baina errota flotanteekin, flotatzen, ur gainean flotatzen da bitzen, errotekin. Plataforma kontinentala gertu deno egon eskero errota finkatu deleiketzu, bera. Baina bestela nolabait flotatzen mantendu behar duzu errota hori. Horren kontrola nahiko komplexua da, zaskenien vertikalki mantendu egin behar da errota hori. Ala ere zela zaitasun, zuelako jendi honelako gauzak ikertzen da, bila jakinda, tesku honetan gaudela jakinda. Bestak beste klabetako bat hori izango da, Jon Andoni eta Maitza aldera, esaten gabiltzena sariek eta azkenien konpartitzie bat lekuren baten sortzen dena, ez alperrik galtzeko energia hori bebai, eta sareak Europa mailan esan dira zu, Euskal Herria horre kokatuta dagoela. Ze ulertu behar dugu honeri buruz etorkizunari begira? Ze ideiarekin geratuko gara? Ba, etorkizunera begira, nik esango nuke etorkizunera begira, ba, sare elektrikotan energia berriztagarriak gero eta gehiago ikusiko ditugula. Ba, politikak be, Europako politikak be hori bultzatzen ari dira, ba, hemendik 2020an barrera lehen Enrikerekin dizketan hor egon gara komentatzen ostiraleko berria ustatu izan zela 2020an 122 ez dakit ez gogoratzen portzentaia zehaz mehazen bat esan, baina energia berriztagarrien bidez izatea. Hori bakarrik ez, 2050-era begira badaude herrialde batzuk, Alemania hoien artean adibidez, 100-a nahi dutena. Ez dakit lortuko den, teknikoki ordurako espero posible izatea, baina 100-a berriztagarri buruz hitz egiten ari gara, 2050-era begira. Energia berriztagarriak konektatuta izan alizateko metatze sistemak izan behar ditugu, baterien desarroio guztia garapena eta ikerketa egin beharko da, eta guzti hori gestionatzeko, inteligentzia bat ipini beharko zaio
sareari, digitalizazioa gero eta aurrerago doa, gero eta indar gehiago hartzen doa. Sare elektrikoak ba, gaur egunean hitz egiten da, smart grid delako eri buruz hitz egiten da. Sare elektriko adimendunak, nola baita esateko, adimen hori azkenean, gaur egun kontadore inteligenteak, hori bakarrik esaten da, kontadoreak dira inteligenteak, gero ja ez dakit datu hori gestionatzen dutenak inteligentea dira, baina bueno, poliki-poliki gero eta gestio kontrol gehiago ikusiko dugu sarean, gero eta sare zati autonomoagoak ikusiko ditugu, ibilgailu elektrikoa gero eta gehiago ikusiko ditugu. Etorkizuna ateioka dator, Joan Doni, ezin bizkarrik emon, etorkizunari aldaketa batzuk egon behar dira, orain arteko erak ez direlako jasangarriak bebai, eta ikertzen, bestak beste, Euskal Herrian zuen unibertsitatien, zeure taldie, zeure ikasliek eta bar, Joan Andoni, eskerrik asko, etortzi arren. Eskerrik asko, bueno, plazer bat, matematika beharko da, kontadore inteligente bat nahi badugu, noske, danetik, da beste gauzaskotarako. Bai, falta dana da hori eguzkia, baina hori ja eskatuko dugu, datorn urteretik aurrera, hori legez, nik uste dut markatu beharko liratekela minimoak. 2050 baino lelau, espero dut. Hori da, hori da. Eguzkian, non egongo zara 2050? Ez dakit, baina urrun igual. Baina una etortzeko da denporia beti topako. Beste galaxia batez, metafiziko jartza. Metafizika ben matematika da. Baina una etortzeko gogoz beti, beti una etortzeko gogoz. Bestak beste, Enrique, agur esan behar dizu. Zelan ba, agur. Kurtsua kabaten dazku. Ja. Gero arte, datorren urte arte, irailera arte, udion topazeteko. San Ferminetara zoazelako da. San Ferminetara nuelako. Baina, lehenengo San Juanak, Jonan. Arrasaten ere bai, bai. Arrasaten da Ibarren be bai. Ederto, sa elektriko hori buruz askoak ez zio, bai, parranda hori buruz San Juan, San Pedro, da gero, ba hori, da gero San Ferminak. Eta gero ja, ba berriz amen irailean orduan, ez? Itxarongo zaitxut. Bai, klaro, amen izango gara. Eta beti plazerra, zuelako jendia ezagutzeko aukerie eukitxie, guretzat, Joan Andoni, plazer bat izan da. Eskerrik asko.